Otsaiaren 11 emakume zientzialaren eguna, lan proposamen bat, bota nahi dizuet 3. eta 4. mailan jarraibide testua eta biografiak lantzeko. Hemen, emakume zientzialari batzuen biografiak zuen umeek egitea proposatzen dizuet. Erakutsi dizuedan txostena, sait honetan daukagu, bigarren zikloko saitean, non gure eskolako STEAM proiektua agertzen den, hemen zerrenda bat 2 mailetetarako, eta hementxe, justo, zuei erakutsitakoa, 3. mailakoa eta 4. mailakoa. Baina, hasieran jarraibide testua lantzeko txostena. Orduan, nik hau dokumentu batean dandana elkartu dut, baina dokumentu guztiak erakutsiko dizkizuet. Hortxe ditudanak, partekatzeko Driven. Nik egin dudana Meili Misonena da adibidea, eta, hor, Txikipedian topatu dut, eta informazioa hortik. Beraz, umei litzateke, bakoitza Txikipedian nola topatu erakustea, edota Wikipedian bertan. Ados, guazen gelara txosten hori hobeto ikustera. Orduan, gelan ikusten duzuenez, txostenean, hasieran, jarraibide testua nola egin azaltzen da adibide politonekin. Gero, beste jarraibide testua pizka bat bideratuta egingo dute, iparrorratza nola egin, eta 3. haiek sortuko duten beste bat. Hori, abia puntu, gero, biografia desberdinak egingo ditugu. 4 biografia egiteko aukera proposatuko dizuet 3. mailan, eta beste 5 4. mailan. Zer gertatzen da? Agian zuek 5. eta 6. mailan ere apropos ikusten duzuela? Zoragarri. Hemen duzuen nire adibidea. Meili Misonen inguruko informazioa topatu dut, eta poliki-poliki biografia idatzi dut. Ikusten duzuenez, ordenez dago, baina gero nabarmentzekoa eta zerk deitzen dit atentzioa. Zelan ikusten duzue? Erabilgarri? Beraz, hemen deskribapenean, beheko partean, informazio guztia daukazue. Beste bat arte...